Bat, bi, hiru, lau.
felicità. Accoglimi di nuovo tra le tue braccia, perché ritorno per restare. Aire garbi berriarekin Koko eta irikak asetzeko elkarrekin Bihotzetik ezpainetara hitzak doaz mara-mara Gure hizkuntzaren bidean elkarrekin airea
Hortaldeko argi berriari ari zaio aspaldi. Arratxeko azken izpiari eguntak izaldi. Mular gori egakada harin lura hotan da emari. Erreka eta ibai zabalaren Itxasoaren egarri lau haizetara egan Bera dabil airean, ahotan belarritan, zuetelean. Kalearen bizia, herri honen irria, euskararen txantxangoria. haizearen magaleunean edatu da oiua. Bihotzaren taupadetan hitzak sortu du doinua. Ondatuek beren solasean aukeratutako harria. Denboran zehar dute jolasean eten ez dadin aria.